Ba, ikuste zuenez, hemen katedral berrian gaude eta gure asmoa aste honetarako hemen gaurtik hasita ostirala 27 bitartean akanpada iraunkor bat egitea da. Jaima bat ari gara prestatzen eta bueno, ba honen helburua edo asmoa da maiatzaren 3an Madrilen Auzitegi Nazionalean hasiko den D3M eta askatasunaren aurkako epaiketa salatu eta Gasteizko lau auziperatuei Amparo Txiki, Unai eta Aitor Liguerzanari egun espetxean aurkitzena beste auzi bategatik elkartasuna dira, sí. Hori da pizka helburua eta honetarako hori aste osoan zehar egitara aldarrikatzaile eta bestelako ekimen kulturalak prestatu ditugu. Salaketa eta elkartasun ekimen honetan aste osorako egitarau bat prestatu dugu eta bueno, batez ere garrantzitsua dira goizero eguerdiko 12 erditan parlamentu aurrean egingo ditugun kontzentrazioak. Eta gero ostira latxaldean hemendik katedraletik abiatuko den manifestazioa. Eta bueno, lekua ere oso esanguratsua da Gasteizen, hemen parlamentu ondoan saiatu gara ekimen hau egiten. Parlamentua paper garrantzitsua jokatu zuelako operazio polizial eta ilegalizazio honetan. Bi kandidatura hauek 2009ko parlamentuko hauteskundetara aurkezteagatik izan zirelako ilegalizatuak. Izan nahi dugu gunea, astean osoan zehar mantenduko dugun gunea, gune irekita parte hartzaile bat izatea. Bueno, jendea hori animatzen dugu ona hurbiltzera eta dauden ekimen kulturaletaz aparte, pues bilakatu nahi dugu pizka, zentralizatu nahi dugu salaketa, paiketa honen salaketa hemen zentralizatu nahi dugu eta hortaz, hemen iritzia ematera bilerak eta asanblada burutuko ditugolako hemen arratsaldero eta gero bestela laguntzeko ere jendea behar dugulako salaketa hau hiri osora heldu dadin.